Txirrindularitza izango da gaurko saioko protagonista. Eta horretarako Euskaltel Euskadiko kirol zuzendaria ekarriko dugu, bai. Eta bide batez, txirrinduarekin lotutako proiektu polit bat ezagutzeko aukera izango dugu. Ez zaitezten mugitu, oraintxe hasiko gara eta. Kaixo lagunak, eguerdion eta Peio Laberria ongi etorri, zer moduz? Eskerrik asko. Ondo. Zukaldatzeko prest, txirrindulari oia da, gaur egun Euskaltel Euskadiko zuzendaria, eta ze musiak, pretemporada, zi altzeate dira? Ondo, ja, aztekokin, ja, moz, teun barru, ja buru belarri, lehenengo konzentrazio ingo deu, Cambrilsen, eta ja, 20 barru, lehenengo lasterketan. Eta oso gazte, zuzendari izateko hor txirrindu gainean, ibili berritzan oen digan ez da? Bai, gustauko zitea, baina, bueno, azkenen bizimoduk beha jartzea ju beretokin, eta, bueno, nik nire aukera eukinon, eta baina usetoko zaita oso guztua. Zukalden zemuz moldatzea iz. Bueno, txirrindulari menu baditxeko, arroza eta petxu bat egiteko ondo, baina horti aurrea. Gaur ikusiko izokina prestatuko jau, hain gauza berezikin, eta aldi berian, Euskaltel Euskadin zertan ibiltzen dian, eta ire ibilbidea esautuko jau, bale? Arki. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Peio, garatuko izuet pausuz pausu nundik noa ebiliko gaituken, bale? Hemen txekau, hau dituko obleatxo batzuk arrozanak. Ingo izkaunak esetu eta bertan ingo jau sakito bat. Zer sartuko jau barruan? Hemen dazkau geresito matek, ingoitu gura eskaldatu, azalak endu, eta gero ingoitugu konfitatu batzuitan. Beste alde batetik ingo deuna da, izokina garbitu, eta baitare aguakatia. Hoi listo dakaunian, ingo deuna da, bertan barruan sartu, geresi tomatekin indeun mermelada txori, izokin pusketa bat, aguakate pusketa bat, sartuko deu soja kimuak, sesamo tostatu pixkat, eta itxingo diou, eta hori prejituko jau, sesamo oliotan. Eta izangoek gaurko plateran oinarria, eta lagungarri pare bat gauza ingo zizkio. Hemen, ingo deuna da, konpotatxo bat desela, ingo deuna da, sagarra, zuritu, garbitu, eta mamila jarriko deu, sesamo oliotan gorritzen jengibre pixkatekin. Gio botako jau soja pixkat, botako jau besti pixkat, azukre pixkat, eta loditzia berba deu, hemen dakago harto egin refinatua, botako ziau pixkat lehendabizi uretan naztuta, eta loditu ingo deu lagungarri jartzeko platerian. Eta gero hemen ingo jaunaek beste lagungarri bat izango dela olibak, armendolak, limoia, alkaparrak eta gaztanbera dakau, ingo deuna da sartai baten armendolak tostatu olio pixkatekin, atea bertatikan, ingo deuna da, oliba hauek mamila atea, mamila salteatu, hor ingo deu limoi pixka bota eta alkaparrak, mami txiki bat ingo deu, eta gero ingo deuna da, gaztanbera pixka garri platerian, gainean olibakin iten deun nasketa, eta armendola tostatu garriko xio gainean. Ados? Ondo. Pasta eta arroza ez tekau, Lan pixkat emango zio, baina lasai txirrik itxarrak afungo dituk eta ondo ateako zaigu. Ningo etena da, behitu, geresi tomate hauek iriki, hola, marra txiki bat ingo ziet, eskalda haudek ur berotan momentu basaltu tatea. Eta gero asalak enduko ziu, eta konfitatuko deu batzuietan. Ni horrekin jarriko nauk, eta hi jarriko aiz, sagarra zuritu, ingo ekena bihotzatea, eta mamila ateako jo, eta laukitxotan ingo, bale? Eta hori gero jengibrekin jarriko deu sesame oliotan ebai martxan. Bueno, eta hau esan da, mingaina eman bertze bere bai aldi berian, bale? Eta esan behar digu, kirol zuzendari bezala, Euskaltel Euskadin zein dituken ire eginkizunak. Eginkizun asko kiko dituk, ez da? Bai, jende guzti dituna baino gehiago, Hori dek. Ematei zuzendari ja beti hor daura lasai, eta gero iristea izenian lekura hori de lanak, ez da? Bai, azkenen beti esaten duen, ez? Bai txirrindulari zeanen, bai masagista lanetan ibili nintzen baita, eta esaten duen, ze ondo bizi dien zuzendarik. Ze ondo. Baina, bai, esaten dut, ondo bizi ditzen masagista bezala, ez? Baina, bueno, azkenen guztoko lana da, eta bai, azkenen egunerokotasunen dakuzu lana. Lehen etxea jatzen nintzen, eta eneuken inungo lanik. Baina, beti txirrindulari atento ibili beharra guzu, txirrindulari bakoitzak zeiten don, zein beharra duken, urrengo lasterketak prestau, bidaiak,
txirrindulari bakoitza bere etxekoa azkenen, eta nundik ateatzen dien, nundik Eta danei honen atea berdiok, eta hor fin ibili biharrak, ez da? Eta azkenen, hori, ondo ezautu txirrindularik, eta... Zein dek bertako lan politena, adibidez, zuzendari batek iteiken lan politena? Netzako lasterketa, lasterketa barrun taldea ematea, ez da? Azkenen, nahi horretik uste ez, txirrindularitza gustoko etelako, itxedan ere pasio bakarra, eta hori, karreran taldea ematea, eta txirrindularintzako zein dien bere tokik, eta hori danak ondo ikasita eukitzea, bazkenen hori da politena iretzako. Eta adibidez, hor lan esain politak egon goituke bai? Baten bate? Bai, azkenen gutxina guztadez aitena, gustau da nahi ez zaitez, azkenen lanakiko inungo arrazoik ez dauket, baina, bueno, azkenen egun asko izaten di etxetik kanpo, eta azkenen aurten pasaitu deunda 50 etxetik kanpo. Hobe. Urrengo denboraldin beste izango die. Urterdila kanpoan. Pasaitu deunda, ez barkau, 75 bat hotel pasaitu aurten. Txisla, amar. Eta askota esnatzezea, eta esatezu... Ez dakik ez da nuna hon. Nuna hon ez dakit. Eta adibidez, bai, baina gero horre ongoitu gire, bai, polita bakoitzaik, txirrindulari bakoitzaik zein, baina gero gauza notizi txarrak igual eman berdizioke, bai, ez da? Bankilloan gehatu berdula, ezin dula atea, etxen gehatu berdula... Azkenen Euskal Herriko itzuli bat, edo Espainiko itzuli bat, danak lehiau nahi du, ez da? Azkenen Espainiko itzuli bat 8 txirrindulari korritzen du, talden 20-21 bat geha, eta danak ezin du. Bizikan aldago, lasai, uretatik pasako jo eta listo. Eta azkenen danak ezin du korritu, ez da? Zehare Euskal Herriko itzuli bat, etxeko lasterketa, danak hoi prestatzen oten die, danak Euskal Telebidea oten die azkenen hemen. Eta danak nahi ditea, ez da? Eta danak nametxe izaten da hoi korritzea, baina, bueno, azkenen zuk esamarrako ez du txirrindulariri, bueno, danak ezin duela jun. Eta da hona da hola, eta eurra emateko, urrengoan hobeto goteko. Danak guztua eukitzea guztatzen zaigu, baina ez da posible. Eta Peio, horreztik erresa izan behar, hor guantxe adibidez, ja, denboraldi guztia dakak kudeatuta, zein noa jungoeken, zeinek zein goiken, zein gregario, zein horra aurrelari, Bai, azkenen txirrindulari nagoendik ez, ati gonbidapenak lasterketa bakoitzenak behan dugu iristen die, oain aizaizki gaiatzen pixkanaka, baina, bueno, guk pixkat, bai, Jorge Azanza da esan daiken bezala, eta behakin batea, hori, urritik behakin lanen nabil, kalendari hori diseinatzen, ez? Gero txirrindulari bakoitza ze karrera etortzaion ondo, eta hori dana. Zenbat zuzendario, zenbaten artean kudeatzen dezu hau guztia? Hain gara 3 zuzendari, 21 txirrindulari dare, gero da Aitor Galdos, manager berri, sartu dela bain, eta gero atzeti dauzke 9 masajista, 4 mekaniko, autobuseko txoferrak, eta baina, bueno... Zenbat zate taldean eskenean? Ez da bit. 50? Bai, 50 inguru. Bai, hemen inosekoak egon ituan egun baten, da esan ziren etzekia zenbat ituan nahi egre pasada, bat, flipau genia. Oik ja beste nivel bat emizidi, Bai, ez da. Oik ez die, Eta baldakizu egia denboraldia segunetan da nun hasiko dan? Bai, urtarriako gehien, Valentziko klasikoa, uran ikingo dut, karrera hori, eta gero handik taldeen zati bat Mallorcako challengea jongo da, eta ni pertsonalkitzea jongo naiz, Saudi turrea, Arabia Saudia. Bai, así que urtarriako gehien, han izango naiz, berotan. Bikain. Eta gero, alako lekuta jote zatenian da, bueno, hemen sukaldia nahi gauditu dela. Jatekua, sukaldaria beti zuekin juten dek, dieta ezindik aldatu, ni pentsatia eta Arabia Saudin osagaiak lortzeko eta ez ditukela hemengo berniak izango. Ez guk, sukaldarik ez dugu, ez? Azkenen hotela hartzen deunen karrerakoa, bakoitzek, ni nire kasu nire karreratan, edo beste zuzendari beste karreratan, hortaz arduratzen da baita, hotelak initzeitea, menu giztea, eta zerbait ez badaukie, guk errazten dieu. Eta hori Frantzin kosta ezaigu asko, zehati nahiko itxik die frantsesak, eta asko kostatzen zaie gutzako menuk antolatzea, ez da bat ezai, azkenen pasta, arroza eta petxuga batzuk gira da. Baina, bueno, beti, frantzesakin beti burrukan ibiltzea. Eta zezatei aiek, bageta jan berdekela eta zea, magreta. Hoi asko ez dago magreta daula hemen. Vale. Bueno, zemuz aiaiz hor? Do. Ezin, hauek, hauek horbera bota organikoa,
hemen jarriko indi sartaia, eta sartaia martxan jarriko izkiu, zagarroiek, esan duen bezala, sesamo oliotan. Hemen goio gunei txitsa pixkat, hemen botako deuna da sesamo olio pixkat, bota zagarrak bertara, eta elkartasun proiektua sustatzeko aukera bakazu ez, eta Euskaltelen ez. Bai, azkenen txirrindulari gazte eskola batzuk launtzen ditugu, bai gauza txikik ez da, gauza txikik gutzako, behaientzat handik izan daikienak, botein batzuk emanez, eta olako launtza txikik, eta gero bizi eskola proiektu badaukeu, Arrigorriagan launtza ematen dieu, eta aurreko batenan izan itzen. Gutzako erreporte poli bat iten gainea, Bueno, politero. Polita, oso polita. Ikusi zuek ere zitu nomatek eskaldau txiki batekin, zer erraz zuritzen dian, Eta, bueno, proiektu hori ezagutzeko, onena, berta jutia, ane ongeata. Guazen area. Bueno, hemen gaude, Arrigorriagan, eta gaur dakizuen bezala, bizi eskola proiektua erakutsiko ditugu. Bizi eskola, ia 2020 urtean hasi zen, martxa pixka bat hartzen. Proiektu hau Pedro eta bere emazteak sortu zuten, proiektu sozial bada ez da. Konpotarrentzako sortu zen, migrantei laguntza bat emateko, papelak eta ateratzen eta zituzten bitarten lan egiteko, diru laguntza horiek izateko, eta gero beraien kabuzia kanpoko enpresetan lan abiatzeko. Proiektu honen helburua da, azkenen hemen lanen aidien bezala, behaien etorkizune argitzea ez da, hemen lanen hasita, pixkanaka, pausok ematen jutea, papelak ateratzeko eta beraien etorkizune argitzeko. Kanpotar guztik Afrikatik datozte, hemen adibidez Suli daukeu lanen, Ginea Konakritik dator, gero Kamerundar desente daude, Gambiatik ere bai, eta Senegaletik ere bai. Daun material guztie, donazio bidez iritsi daunea. Bizikleta edo material horiek danak konpontzen dituzte, danak txukun jarri, eta gero alokairu zerbitzue dau, bizikleta horiena, salmenta zerbitzue, eta jendeari laguntza ez, behar duten eozinekintzatatako bizikletak behar dituztela, laguntza bat ematen. Eta bizi eskolan esperientzi ezberdinak ere bizitzeko aukera izango da, adibidez tandem bat daukagu. Tandem horrekin eskaintzen zaie, adibidez itxu bati, bizikleta gainean ibiltzeko sensazio hori zer den. Gaur adibidez, Arrigorriagako biztanle bat etorri zaigu, itxua da bera, Jesus, eta Guaforekin tandemean ibili da. Esperientzia hori bizi izan du, itxu batek bizikletan ibiltzea, leku askotan ezin daiteke ikusi eta aukera hori ematen dugu. Eta ez itxuei bakarrik ez, azkenean edozein eratako pertsonek erabiltzeko aukera izango dute, bai helduek ezin dutelako bizikletan ibili, edo sekula ibili direlako, ez dakitelako, eta hori sentsazio hori bizi izan dezaten. Ikastaroei dagokienez erakusten dute zerotik bizikletan ibiltzen, trafikoan ere bai, nola pauta batzuk ez da, trafiko irekia daunen nola ibili bizikletan, eta gero jinkanak ere bai, habilidade hori hobetzeko, eta bizikletak elektrifikatzen. Bakoitza bere bizikleta oain modan dau motorra, bizikleta motordunek eta erostea, eta bueno, azkenen presupuestok oso altuk behar di hortako, eta hemen erakusten dute bizikleta bakoitzak bere bizikleta nola elektrifiko daik. 2024 begira, garrantzitsuena guretzako bizikleten elektrifikazioa izango da. Horrekin egingo dugu aurrera, eta Arrigorriagako udaletxearen laguntza izango dugu. Proiektu hortako bizikleta guztiak erdi prezioan eskainiko ditugu, beste erdi prezio hori udaletxeak ordainduko baitugu. Bueno, eta hauxe da gure bizi eskola proiektua, espero duzuen gustuko izatea, eta Arrigorriagatik besarkada bat eta hurrengora arte.
Agur, kampion! Agur, peio! Aupa, Peio, eskerrik asko, nahusi, hostia, mena, ota, onda, egia esan, proiektu politak iteitu zuen, zorionak, ekimen horregatik da jarraitu horretan, Ze, bizikleta asko erabiltzek, geota gehiago erabiltzea da bizikleta, o geota gutxio, elektriko gehiagik, ze ikustegik? Geota gehiago, ez? Bai elektriko eta bai normalak, oain adibidez ni ateatzen naizen ero, ikaragarria da, zenbat jende ikusten dan, eta esan beharrekoa da neskana, ez da? Neska pila, lehen hainbeste neska ikusten bizikletan, lehen txirrindulari ziena bakarrik ikusten ditun neskak bizikletan, eta bain... Eta bain danetik eta asko. Bai, ez da? Bai, zorionez alaziak eta... Bai, jende asko. Txirrindun eta elektrikokin, beste hainbeste. Eta horra adibidez hor bazio pike pixkat elektriko babiltzeken nahi jendea hauek ez ditu txirrindulari ja, hauek edi moteru haitu, goze. Eman imartzea olare, Eman imartzea olare, bai. Ibilitan hau ni elektrikon eta bai. Bai, gaina elektriko hartzek eta nahi gabe bikoitza kilometro ditut eta azkenian lan egiten dik, ez da gorputzak. Bai, azkenen, beste jendentzako beste... Balioide, ez da? Bai, iritsi alizateko lekuta eta leku goio saltzeko, no? Adibidez, neskakin ibiltzen ez bizikletan, elektrikon. Lanian jarriko gaitu galdi berian, Vale. Eta... Honei, azalak endu jok, hola. Barkatu jak, Honei, azalak entzio horrelaxe. Ezak. Hola, juta izkentzen, eta kentzio kenian erdileakin lauki txiki dititu, vale? Aiztan esaten hori neskakan historia, mendin ikustitukela eta... Bai, eta hori elektrikakin, beste... Jende irreztasun ematen dio bizikletan, azkenen ni bizikletan ibili naiz bizi guztin, eta ni neskantzako adibidez, nekin bizikletan ateatzea, Claro, azkenen elektrikokin... Etxio parekotasunik orduan behak elektriko hartu, eta horri igual irabazite ipikia, Baita. Baina ez, azkenen jendentzako, jende helduntzako eta hola, beste, ni uste oso ondo inventu oso ona dela. Bueno, eta Euskaltele, guazemak Euskaltelea berriro, nobedade topatuko alditugu aurten? Bai, fitxaketa desente ugigoitugu, gure gazte taldetik laboral kutxa daukogu, 23 urte zazpiko taldea, hortik 3 txirrindulari gotzen die, gero Victor de la Parte txirrindulari veteranoa eta maila handikoa, Jona Berasturire bai, Trek taldeti dator, eta gero fitxadu deu... Zalem urteko markako betuko dituzue orduan? Hori dekideia? Hoi da, esperantza ez da, hoi da, esperantza horrekin, nik uste baiez, nik uste maia igointzaigula, naiz eta txirrindulari on asko juntaizkigun, fitxa ditugunake maia altu emantzen du bai. Eta, Peio, nesken taldia bakazue ez da? Bai, laboral kutxa, aurten pauso handi bat emando gaina, fitxaketa oso onak inditue, ean helburu ezan World Tour maia iristea, baina, aurreko 2 urtetan ez dituen nahiko puntu lortu, eta ezin izan da, baina, pausok ematen nahi die, fitxaketa oso onak inditue, eta, ondo teatzean historia, ze ona. Eta, fitxajiak zein dia, aurtengo fitxajiak emakumentaldia? Hola, esan guratxuna Anes Antesteban, errenteriko txirrindularie, horikan egon da, World Tour maiako talde handitan egon da, Frantziako turren aurten 8. sailkau da, eta oso izena handiko da, mundu mailan. Gero Movistar taldetik Lourdes Oiarbide fitxadu baita eginokoa, gero UAE taldetik Laura Tomasi italiarra, Japongo txapeldune Eri Jonamine, eta izena handiko jende dator bai. Ze ona. Bueno, eta zure ibilbidea, guazen nuen, esan. Vale, guain inberrekena behitu hau botako jau, erdila esan dugu erabiliko deula, hori lauki txikitanin, eta zagarran gaina botako ju. Vale? Vale. Eta zesan behar nizun. Ire kasuan, guazen maga asiera nio jungo gaitu. Zuk, txirrindulari jan intzenun ibilbidea, lesioen bategatik, osergatik geratu zan bertan bera historia. Ez, lesio bat, ez. Erorketa txar bat eukinun, Portugalgo itzulin, 2017 urten, eta hor hilabete honitzen geldik, buelta honitzen urteko azkeneko 2 lasterketatako, eta enun nire maiaik ondina eman ez da, gero Muriaz talden honi, profesional mailan 2 urte honitzen, eta hori azaro ingurun esan ziaten, ez zuela nekin kontatzen, fitxaketa berri batzuk intzituen, azkenen nik ulertzen deten nula nire maia hori eman, bukaera hortan, eta saia honitzen, nire helburu txirrindularitzan seitzea zen, ez da, saia honitzen ni zehatzen, talde berrik bilatzen, eta ezin izanun, azkenen Italin lortu nun ekipo bat, baina enun ezer kobratzen, gratis korritzea,
Eta hortxe. Eta masagista bezala bi kurso neuzken, kontadorren anaiei deitu nion, banekin talde profesional bat atea behar zutela, eta seitun baiezkoa eman ziaten, eta horra sintzen. Hore, arra, ez da, ez izan erozenen nahundeitzea, ez da? Azkenen muria zen aurretik geak ineon itzen beste bi urte txirrindulari bezala, talde hortan egon itzen, eta oso erlazio ona eukin nun. Osa, baekin noa joan ja, ez da? Eta banekin noan ijon, ondo sentitzen izeneakin, ondo tratatu izan ziaten beti, eta... Zema denbora egon itzan han bertan? Txirrindulari bezala bi urte honitzen, eta gero hori, muri asko bi urtek eta gero, han berriz beste bi urte masagista lanetan. Ona. Nola etorri guan gehoia masagista lanetatik saltua itea? Bisa, lagundu jak hauekin. Oliba hauek, zuitzen jungo gaituk. Zuritzeko hauek ezurra segatek. Ite jok, nabek, puntxak endu, beste puntxak endu, eta gero, hola goiti bera, bat bi, dirulo, hola pusketa txokatea zizkiok, eta hauek nabak mi askatu hemen usteitu eta bestela sakarrontzia botatzitu, bale? Venga, eta nola inuan geho ja behin geho masagista bezala honitzanan, o Italien aurrena honitzan txirrindulari bezala? Ez, Italien txirrindulari bezala ez. Muriasen renovatzen unen, lortu nun Italiko txirrindulari talde baten kontaktue, baina hori gratis korritzeko esateziaten, orduan ez ezko emanon. Ados. Eta gero orduan masagista bezala, zenba denbora gehiago honitzan lanian? Masagista bezala, honitzen kontadorren ekipon bi urte, eta gero ja honea Euskaltelea torren nintzen. Eta Euskalteleen lehen urte arte. Bikain, lehen urte arte, eta lehen urtetik aurtenea saltua zuzendari bezala nola izan dek hori. Ja masagista lanak ez dituk iten, ez da behin? O nola kudeatzen, o guan ja zuzendari bezala? Bai, talden, bai, gero etxen tartek atortza ezkit txirrindularik, azkenen Gorka Izagirre, Jon Izagirre, oso harrema hona euki izan dut beti, eta masagek hartzea etortza ezkit etxea, baina bestela ja zuzendari bezala bakarrik. Eta nola izan nuan salto hori, nola izan nuan dei hori, o nola izan deko, ibez... Ez, pixkanaka etzan dei bat izan, azkenen nik baneuken tituloa, Espaini mailako tituloa behar da horrena, eta gero Suitzan beste tituloa behar dezu guzikoa. Oia inglesez edo frantzesez ditezan, ura itea jonitzen, eta proba honun, eta bueno, Euskaltelen azkenen zuzendari behartzien, harrema hona auket bestekin, Jorgekin, nire pasioa izan da beti, ez? Lasterketa prestatzea naiz da masagista izan. Beti buru belarri gainean, ez da? Ez dakit azkenen lasterketak prestatzen da itzen, ibilbideek ezautzen, eta holako gozakiten. Eta, bueno, lehen gorten aukera emantziaten ja, zuzendari bezala sartzeko talden. Eta ikusteken nian hola behian, txirrindulari zela, masagista bezala, esan deken bezala ikustekela zuzendari ze ondo bizieken, guain, lanak, ez da? Nahiko lan egia esan. Bai, lehen esan bezala, azkenen, esatezu bat, zuzendari ondo bizia, ez dik ez erritzen, baina, guain esaten dut, masagista bezala oso ondo bizin itzela. Bai, ez da, hori askotan gertatzen dek, beti emateunez horre erderaz batzuk esan bat, errekan beste aldea beti berde osiokela, baina gio jute izenian beste aldeare, hemen dana duke berea. Sasilla topatzek, sasilla. Ondo. Bueno, hemen bagiztak txerrik itxarraka, Beitu tomatiak indi jaun historia, zer marmelada eharratea zaigun, batzu ikutuakin, azukreakin baino. Hemen dakau sagarra, jengibre eta gio botazigu guain soja, estilla eta azukre pixkat, karamelizatzen utziko deu. Eta hemen inberdeuna da almendola hauek bertatik atea, eta bertan sartu behar ditugu gero, prestatzituken oliba horiek. Baina bagiztak txerrik itxarraka aurreaka. Bueno, eta kutugu gonea, olibak illa prest dazkak, zeitu motako xia gonea dantza, eta listo, hau ingo ziotena dek pixkak atza botako xia gonek, gainea. Vale, hau barroa, hau gonea, hemen olibak jarriko ditugu mareatzen pixkat, eta horri gatza pixka botako jot. Vale, hau prest ezkau, eta olibak bela xio botako xio. Azkarra izlabanakin, Azkarra ez pixkat, Asko ez, Asko ez. Oie, bai bukatuko eskio, Bai, dana bukatuko eskio. Bueno, eta bain gabona bertan daudela. Zer, lehendabiziko txirrindua, ze olentzero ekarri altzilan, edo komunilua txirrindua diginuan, edo kontatu zan pixkat. Ez da ideik, egia esan. Lehenengo txirrindue, horretzen naiz, aita ekarri ziten baserritik, baina ez dakit, ni uste etzala gabonetako asunto etzala. Ni goatzen, nire lehendabiziko bizileta komunilioan ekarri zitxaten, bai?
komunio ekarri ziren. Aurre eukinun beste bat, baino ere dauta, anaigatik ere dauta, eta orduan ire aurrenengo bizikleta beste histori bat izatek ez da. Bai, nire ere dautako aziala uste jate, baina bai ez dakit itzan gabonetan ez. Eta zer bizikleta mota hoan? Ba, karreterakoa, baina bastante zarra egiesan. Baina, bueno, ni horrekin ja, umetan, errepideko bizikleta deukitza ja kistonatzen, ez da? Eta asko ibiltze itzan, oso txikitatik hasi itzan hor lehiatzen... Bai, azkenen mutillo herrin bizigea, han ez dago zerre, eta beti txikitatik bizikletan ibil izan gara, ez? Beti dana bizikletan itxegen duen, eta hori, ama etzan lasai bizi, txeratik azkenen etxetik ateatzen itzen, da erok bezala, bizikletan, tonto nahiten, gora, bera, saltok, eta gize, eta ja 13 urtekin ustez, 13 ez gutxikokin izan zen. 11 urtekin hasi nintzen lehiatzen ja, Benjamin mailan, eta hortik, hori, 14 urtez ibili izan naiz lehiatzen. Nola izan dituan lehendabiziko garaipenak, lehendabiziko, noiz etorrituan lehendabiziko dominak? O txapelak edo. Benjaminetan da alebin maila bitan, gazte maila bitan, bastante handien itzen, bastante potoloan itzen. Bai, Bai. Ez dakak itxura, fin-fina hola, ostra. Eta hor, enun garaipen handik lortu, enun ez erritzen, egia esan. Gero ja infantiletan karrera bat irabaztea lortu nun, eta gero ja kaete mailan, pixkat seriosio... Horrek motibatu intzian garaipen horrek orduan, ez da? Eta seriosoa hartzen hasi nintzen kadetetan, ondo entrenatzen, eta esan bezala hundien nintzen, oain baino hundigoan nintzen, oain baino gehiago pixatzen nun. Makurtu alaiz, oain baino hundio. Oain baino gehiago pixatzen nun. Tamaina, betu zan, hori gertatu zaitek aldean zizate bateko, ni txikitan nituan beti, klaseko txikina. Beti klaseko txikinetan hortzen dituan, da geho batzuk hor gehatu dituk eta nik harrapaten dizkit, Bai, batzu bai. Ani hori. Gehienak ez, Gehienak ez dizkiat harrapatu. Eta edade hoitan bakizu azkenen zeak ze indar daukezun 14 urtekin jendeen alde handi goten da, ez? Batek 50 kilo pixa, nik 70 pixako nitula, indar horrekin ja bakarrik, hor ja kadetetan karrera desente irabazi nitun, gero juvenietan ebai, eta ja 23 urte zazpiko maila eta profesionaletan hor garaipenik etzan neon, baina bueno. Hortxe biltzeitan, puntuan, puri jan. Eta zezan berni jan, zein nuan gehien mireste guan txerrendulari jau, zein nuan nire zenetan fijatzea izan gehiena? Iban maio egizan, gaztetan hola, gero ja profesional maila pasatzienen ere referente beti izan dia Izagirre anaiek, beti txikitatik baserri ere mutilon daukien ere ondon, eta beti txikitatik eakin ezi izan naiz. Eta behaiek referente, eta baina bai, ez da, ean garaipen bat, nire izango baliz duzela ospatzen dut. Onna, goierriko dola, onna. Bueno, hemen txe, dana dantzan zekau. Betu zazu olibatxo hau prest dazkau, gero gaztan gainean jarri, limoi pixa gotako ziou, eta gero gainean jarri bergenitxon, armendola tostatua. Bale, hau listo. Bestalde batetik betu, zaharra zeitxura hartzen nahi deken, zaharra jengibrekin, eta horrek gero esan dugu birrindu eta lodituko deula igual hartu irinakin ni uste olaxi utziko deula lagungarri bezala ondon jartzeko. Gero hemen hauekin xakitua prestatuko izkiu eta prejituko deuz esan moliotan, eta bitartean beste erreportaje bat ikustea jungo gea, zehazki jungo gea Bilboaino, eta ez baki gabonetan zer prestatu horre eguneako, betu goxuek prestatuko izue, iaian nahi dezuena, guazen bertara. Kaixo, Joseba. Apa, Joseba. Aspaldiko Aritz eta Fernando gara, Goxue dendan gaude, Bilboko 7 kaleetan, eta gaurkoan, gabonetan gaudenez, prestaketa berezi bat egingo dugu, familian ospatzeko eta dastatzeko. Goxue oso denda txiki bat da, Bilboko 7 kaleetan dagoena, eta egiten duguna zer da, gure betiko sukaldaritza tradizionala, euskal sukaldaritza tradizionala, egiten dugu hemen bertan, eta dana eramateko prest. Eta egiten dugu, betiko bakaiauak pilpilean, saltsa bizkaitarra, betiko saltsa bizkaitarra, masaiak, txipiroiak, egiten dugu ketu artizauak, gure saltsa mina, eta gauza asko gau.
Eta orain gabonetan gaudenez, zeintzuk dira gure plater izarrak esatearren. Normalian bakailaoak, ziur, bakailaoak, txipiroiak, masaiak, gure piper beteak, eta egiten ditugun ketu artisauak. Egiten dugu izokina, egiten dugu bakailau ketua, ahate magreta ere, eta txitxarroa, merkatua ikusi behar dugu nola dagoen, baina saiatuko gara egiten ere txitxarroa. Eta esan dudan bezala, gozuen benetako ketuak egiten dugu, aritzegurrarekin eta guzti hori, baina hori etxean ezin da egin. Horregatik, sukaldera joango gara orain, beste errezeta bat egitera, oso erreza den etxean egiteko, eta guk deitzen diogu izokin ketu faltsua. Gure izokin ketu faltsua egiteko behar duguna da izokin zati hon bat, Norvegiako izokina, eta gero egin dugun asketa bat, gatz arruntarekin, azukre beltzarekin, laberako piperrautzarekin, eta erabiliko dugu gatz ketu konzentratu bat. Azteko, hemen dekogu gure azukre beltza edo moreno, eta gatz arrunta. Hau, nahaztu beharko dugu. Hemen ipini dugu kilo erdi eta kilo erdi. Gero, goiarakada sopera bat, laberako piperrautza. Baitu, zelako kolore ederra, Eta gero, amaitzeko, gatz ketu apur bat botako diogu. Gatz hau oso konzentratua denez, goiarakada erdi baino gutxiago botako diogu, holan. Eta honekin nahikoa izango da. Eta orain, nahaztu behar da, ondo. Eta bueno, izokin hau, Norvegiatik etorri da. Beti erabiltzen dugu Norvegiako izokina, Norvegian edo noiz behinka erabiltzen dugu Eskoziarra ere. Guk normalean kartzen dugu arrain osoak, eta gu zatitzen ditugu, eta oso kalitate honeko izokina da. Errezeta hau oso erreza da egiteko, guk asmatutakoa da, eta opari bat da zuentzat. Orain, nahasketa honekin, egingo dugu oinarri edo oe moduko bat izokina gainean ipintzeko. Hor dago. Eta, estaliko dugu, erabat. Holan geratzen da. Eta orain, hau ipiniko dugu hemen, inklinazio bat emoteko, likidoa izur dadila. Eta orain, hozkailuan sartuko dugu, eta hemen geratuko da, lo egiten 24 orduz. Beraz, bihar arte. 24 ordu pasa ondoren, emaitza ikusteko garaia heldu zaigu. Eta behitu, nola aldatu diren gauza. Apur bat ezberdina dago. Eta orain, kendu behar diogu nahasketa hori, ondo garbitu eta lehortu, eta mozteko eta gaztatzeko unea heldu zaigu. Itxura ezin hobea, olio pitin bat botar nahi baduzue, eta jateko presta egongo da. Bueno, hauxe da egin dugun prestaketa, gure izokin ketu faltsua, espero dugu zure gustokoa izatea, eta, bueno, ondo pasa data hauetan, eta agur gozu edendatik, agur! Agur! Ai, ama, bikote, eskerrik asko usteatik haumatzen kei gabe, egila esan, ze itxura, egila esan izoginani amorratuan hauk, eta zuen dendako eo zer gauzan jango nilan. Besarka da ondioa, jarraitu horrela, eta gurian jarraituko dugu. Hemen txein deuna da, dena martxan jarri, inbehar ditut, behitu, indentena da, justu, erreportai hasi danean hemen, 4-5 minutu lehen txio, 4-5 minutu daramatzate hemen, jarritut arroza noble hauek hemen martxan. Ingoitut, iriki, sakituak prestatu eta prejitu sesamo oliotan. Eta peio, ingoiakenak betu hemen, olioak hortzezka hoia ia inda, ingoikena raeura bota pixkat, gainea, eta gero limoian erdian zukua ere bai, bale? Hemen, oliben gainea, bale, emango zio martxa pixkate bai, zeratikan itxaldu inditut, zeratikan behitu tomate zeitxura dakan, behitu konpota nola geratu zaigun, eta bani joa sakituak itea. Venga, hoie, irelana. Bueno, eta zein izan dituan profesional bezala iretzako urte politenako, osea, garaipenak edo momentu... Profesional bezala garaipen gutxi. Minkatzi lamar. Profesional bezala garaipenik ez, garaipen politenak juvenil mailan lortu nun Gipuzkoako itzulia izan zen. Vale. Zeratik hori gutzako Frantziko turrezan, ez da? Vale, Gipuzko arrantzako Gipuzkoako itzulia irabaztea, eta hori irabazi nun.
Eta gero la momentu politek profesional mailan bizitzen ditunak, betiako gordeko ditutenak, debuta une, Mallorcako challengeen, zati debuta une, Jon Anderien Sausti nire referente eta nire anai bezala izan da beti, eta behakin debutatzea eukinun, eta behakin batea lehenguzu izagirra nahiek, ezta? Eta lauok beti batea egon geha umetatik, eta lasterketa profesional baten lauok batea aitzea espeziala izan zen. Nola gori pikian zuanian launakin, hor bestia, hau ingozio gone, zankadila inbertzio gone, etzekize, zeitzeiteke hor peloto januanian. Jendea kritikau. Bai, bizitan bezala, da? Bastante, dana kritikatzen dizkion horietako gaituk, eta bueno. Eta gero, beste momentu polit bat, netzako politena izan zena, ruta oksitan Frantzin korritu gendunen, turmalet igotzen gendun, eta nire familientzako turmalet azkenen oso berezi izan da, ezta? Beti euk izan dugu harreman estu, edo ez da inola esan turmaletekin, eta nire ama ni karreran, eta nire ama turmalet igotzen behan ikustea, kurba baten, netzako oso berezi izan zen, ezta? Eta bai behantzakore, gero gaina argazki baduke oso polite, biokan behan nahi animatzen, eta momentu horrekin gehitzen ez. Ona. Bueno, eta ze eskatzen dio gaur egun etorkizu naiz? Bizitza, osasun, gehien bat, osasun, Matxe izan dek egila. Ez da, azkenen hoxe da. Osasunik gabe besteanak ez dizertako balio. Ez dago bezerre, eta hoxe da eskatzen diotena, eta gero nire lanen hola seitzea oso gustuan hau, taldekin nire lanakin, eta hori, osasune aurra dijoan bitartean. Aurra dijoan bitartean, ez dago dinungo arazoik, oso gustuan haune bizimodukin, eta ez dago ze berezik. Bikain, eta taldea zelan ikusten dek? Ondo, taldea ondo, bain pauso bat emango dugu aurrea, nik uste eta urten gauza asko aldau ditugu, eta nik uste gauzak oso ondo imardiela urten, eta ber gauza asko aldauta, emaitza politik etortze ezkiun. Seguru baiet, buru belarri oten bazeate, beti bezala gauzak ate iteituk eta aurreaka. Vale, hau ondo, horrindek, ja bota jo limoitxua. Vale, honi inbertsioten nik energia pixat eman, oso ondo. Eta zukua, hola xena, hartu erdika bat, betu, emango jandamez, kolare txiki bat, honea bota, eta hola pepitak gero ditzen baia, hor gedaltuko dituk eta gero bestea botako jo, vale? Vale, eta gero ingo diakena dek, hau listo hola, haure listo, almendra horiek hartu eta tabla gainen erditik moztu hola, bi pusketetan inbakoitzak gero gainen jartzeko, eta ni azkenengo sakitu egin berdit, eta pregitzen jarri berdit hau ja. Aber, lapiku baia behotu eten, betuko iten duen, aber, haidek berotzen, baina pixat energia gehiago emango ziot, vale, sesamo olio gotako bertara, eta ingo deuna da, belaxe, martxan jarri. Aurre eman izokinare bai, eta bagizta, txerrik itxarraka. Bueno, eta bestalde, esan degire hobi bakarra txirrindulari izakela, baina txekitz, oseke joingo, ez da, bizia izen buelta hortan, gaina olaberri izan da ez teki karretan ibiltzea izen, o onjo bila gustatzen zaiken jutia, o zeiteken, egun libretan. Ontxotan da ez, baina bai, bizikletaz aparte, kirolarie konsideratzen naiz, eta ez daukete unik ez, kirolekin be, bai mendia korrika, bai asfalton korrika, gimnasioa, nire afizioa hoxe da. Naiz oso juergazalea, egia esan, eta hori, libre dauketen momentutan, kirola ite guztezait. Bai bizikletan ez bada, bai korrika, mendia, edo holoko gauzak. Vale, eta adibidez ondartzaldea jotortzeaiz, noiz behinka? Bai, tarteka, bai. Gero ondarri bine gaina hor kanpinen bungalo txiki dago, eta bueno, libre dauzkeun momentutan, asko tortze gehonea. Para geharra guare. Bai, asko guztu zait. Eta, bai, ondartza enaiz surfzalea eta oso urzalea enaiz, baina bai guztu zait kostaldea tortzea. Bikai. Bueno, hau, martxan zekau, jarriko esio, hau vuelta eta vuelta egiten dira, ikusiko zuen, jarriko deu ben da bizi, jarri deun lekutikan, ez irikitzeko, zeiatu deun lekutikan, gero vuelta emango jo, eta bela egiten dira hauek, Zatik, hau nola xamurra daun, eta barruan izu gina, tita batean ingoan, tomatia indadakan, aguakate bere puntuan daun, dakimua gordinik aldean jan, vuelta eta vuelta, eta plateratu ingo deu. Ondo, hau egola pergetuta garraituk, Me kartil da mar. Venga, hemen tabla atuko ditu. Platertxua,
hauek listo, hau ere bai. A ber, buelta mateiten eta ez dian askatzen. Banijua. A ber. Bueno, eta neskak eta mutila taldekoa, nun dabiltza guantxe bertan? Guantxe bertan danak etxe ingurunez, oain gabon petxauetan, Bai, garrantzitsua familiak ineoteare. danak etxen egoteare eskertzen duek, gero nahiko ingoitu kanpon, eta bai, hemendik hori urtarrien 10 ja, gu Kanbrilsa jongo gara, mutilen taldea Kanbrilsa konzentrazio bat ingo duguan, lehenengo lasterketa arte, eta neskak bestalde altean, Alicanten, beste konzentrazio bat ingo dugu baita. Ni noiz kunaiz gabonetan gainako beti, jatetxia gabonetan izte geniala, errege baino lehenuo, beti oporreta, juten gintuan familiakin. Leheno gara baten Andorraldea juten gintuan eskiatzea, eta gero azkenengo urtetan, Kanarieta. Eta Lanzaroten zitxon leku bat, zautzak seguru zautuko, zitxon zentro bat hor, beti ote duela triatleta eta mordo bat, ziklista mordo bat, negun hemen ez leku eharra entrenatzen ibiltzeko, ez da? Kemptik kanpoa hotz gehiagitik, bi gehiagi zuentzako, ez da? Bai, hemen negu oso gorrak izaten dira, txirrindulari izateko, eta horreatik ni adibidez beti urtero juten itzen, Benidorrea entrenatzea, azkenenan klima, 15-20 gradu arten, ebik ez dizuiten, eta entrenatzeko ere ibilbide oso onak, eta oain adibidez neskak ehondie konzentrauta altean, oain abendun baita, eta jakin batea 20 talde zerenek hotelen. Osea, ikaragarri da mundu mailako ekipo guztik, Espainiko hori, parte Mediterraneo Maitasunak eta hola sortuko dituke bai, ez da, Bueno, parejita eta bestia eta, hainbeste elkarrekin nion etxetik kanpo egon da. Bai, zehozean bai, txirrindularen artean azkenen danok ikusta ezaigu ez, azkenen hola ibiltzea, eta bai, nik uste txirrindulari oain ikusten da, bai neska eta bai mutil taldetan, beti ikusten die pareja batzuk egola. Bai, beti da. Beti mundu amarillo pixka gustatzen zaigu eta bakizu, Bueno, hemen txe, indi jau beharra, Kuse zuzen pintxito prestatu deun, hauek ateago ditut. Aztu intzai limoian zukua bertara botatzea eta orduan gainetik botaio tola pixkat. Hau listo dakau, hau ere bai. Hemen zagarrak inda jengibrekin indeun historitxo jarriko du hemen ebaiola lagungarri bezala. Eta honekin, eta perexik pusketa batekin, gaurko historia indiu. Bueno, Pello, eskerrik asko torte batik, pila mi esker, eta jarraitu zuzendari lanakite goxatzen, eta goxatu arazten gudanoi. Eskerrik asko, eta hurren arte. Agur lagunak, gerarte.